Hola, zuek, ze moduz? Bueno, nire lehenengo bidixu bat da, hola publikoki hitzen dutena, eta pixkat urturi nago baino, bueno. Netorren kontatzera nagola Kanalesen, dagola Kantabrian, eta hitzen da bela muga komilasekin. Eta dago Udiaz udalerri barruan. Eta, bueno, ba hori, herri hau dala enanua, dauku hemen etxia bi urten euskanetik, eta etxia da, bai, minuskulua. Baina etxe honek daukan onena dia biztak. Osa, gero erakotzeko zuet dia pasada bat, osa, eski superpolitxak. Honek dia etxera jaizteko eskilarak, eta praktikamente hau da herrisa. Hor ikusten da Honda Hartzia eta han Arutza Los Picos de Europa. Gure etxeko biztak. Hor Honda Hartzia, hau da herrisa ikusten dena praktikamente, eta hor ikusten dian menditxo horrek dia Los Picos de Europa. Hemen jarraituta dara etxiak. Hau da, herrisa gurutatzen da ben errepidia, eta hau da itxurri famosísimo bat. Bueno, nago herriko plazan, bueno, digamos, eskiz dago plazia, baina, bueno, hau da itxurrixa. Itxurri honetan, bueno, plazoletilla honetan ibiltzen ginen gu jolazten eskutaketan eta harrapaketan eta lekual eta alturitaz. Eta hemengo itxurri honetan, behin igo nintzen eta salto ineban. Eta horkatik nintzen, zauri enano bat, baina asako dolu irtetzu jaten. Eta ibezatzen eban desangragumian nintzela, baina plot twist, ba, ez. Eta hori, herriak ezkiz dauka ezer gehiago, da herri enano bat, erditi pasatzen dela errepidia, eta jazta, taberna bakarra dago. Sí, mira, tiene todavía el cordón. Beitu zuen, kontxe jaio da. ¿Sí? Eta hau dago, hola, kaler dixan, más o menos. Bueno, zuek, atzoko ginen pixkat de compras. Eta erakotzeko zuet, atzero zinegana. Ez nintzen gauza asko erosi, baina eski erosi negana. Piba guztu jati. Bueno, hasiko ga, con mi top. Dala, cazadora hau, oza, da tipo zira, fina, en plan parka bat. Eta da naranja, oza, bueno, super politxa. Hau da, top bat. Bueno, hashtag estilazo. Lucia da behitu. Geratzen da nahi, usai, furditxa topatzen dutzu.
perfecto. Ez dau SB pixatzen, fina da, baina piua berotzen da, eta behitu. Bueno, ez dakit ikusiko dan tejido hau, baina bueno. Txamarra hau hartu neban, porque balio zeban, igual eunetik gora, eta gukar erosek genuen 25 euroan. Osea, txoiazo, sí lo digo. Vale, gero, kaltzetinak. Me encantan, osea, koloretako kaltzetinak piua gustatzen gat. Honek, estampau honekin, koetiekin, eta donutzekin. Eske, gainera dia barrutik, tipo termikoak, osea, marabila bat. Super politxak. Eta, kaltzetinak erabiltzeko zapata honek. Nahi nitxu nolakoak oindala espalditik, porque Martinsak edo, bueno, bota militar altuak apurtuta dauzkat eta bota initxun. Eta honek gustatzen gati elako elegantiak egunerokotasunean erabiltzeko eta gainera plataformia dauke. Maravilloso zure bai. Zapata bat eta zapata bi. Osa, behitu, ze ondo geratzen dian galtzerdixak honekin. Osa, diskretos, baina super cute. Eske zina izan kombinazio politxo bai. Gero, soineko hau, de terciopelo, ematau jertze bat, baina, oza, geratzen da superrondo, porque geratzen da tipo, gorputzera pegauta, baina dauka hemen, abertura bat, oin ez dala ikusiko, baina, bueno, geratzen dala superrondo, ematen dutala kriston tokia. Sin más, sencillo, baina, divino. Beitu soinekua. Utxe. Geratzen daulan, hemen daukau. Maravilloso. Gero, jertze basiko txuri bat, hola, de punto. Ba, edo zerrekin jazteko, incluso praka honekin. Bueno, jertze zurixa da hau. Geratzen da hola motza, maravillosoa. Eta hola da. De punto. Chulísimo. Jertzea hau, bueno, es que maravillosoa da. Es que ezin da aguantako ze politxadan. Es que, gainera geratzen da tipo motza, bueno, ondo. O sea, maravilloso. Es que behitu, o sea, behitu. Bueno, behitu da. Ez dakit ikusiko dan, ya da, hola tejidito hau, errotiko bai goxua. Eta, hau da, Zara Kids. Zaitxik, baina izelako elfo bat. Elfo bat naiz, eta, bueno, Zara Kidsen erosten dut batutan. Eta da, bueno, ez da ikusten. Da, mono bat. Hola, de pata un poquito ancha. Eta geratzegat super rondo, gainera ez dut muestu behar, porque luzera ez geratzegat perfecto. Hori da, pues, pro bat, erostiana Zara Kidsen. Bueno, zuek hau da, petua. Maravilloso. Zara Kids. Hau, perfecto, es que behitu. Bueno. Maravilloso. Bueno, zuek hemen lagakot bidixua. Eskerrik asko ikustiarren, espero dut gustau izana, eta ez badaula izan, bueno, sentitzen dut. Gonbidauta zarete like ematera, arpidetzera, elkarbanatzera, komentatzera, eta holako movida danak. Eta horrengo bidixuan ikusiko ga. Eskerrik asko!